lasterkariak eta auzotarrek sari bat prestatu zuten hurrengo baldintzarekin. 32. postuan pasatzen zen lasterkariarendako izango zen. Marke Lete Antzularra aurpegi ezagun asko arkere futbol botak zintzilikatu eta mendila lasterketetan maila politean dabil. Eta hemen Ainara Urrutia, emakumezkotan lasterketako protagonista nagusia. Aurpegitik irribarrea kendu ezinka. Lasterketa berezia Urrutiarendako esfortzua egin zuen irteera puntuan egoteko, izan ere atxeden hartzea tokatzen zitzaion. Euskal Selekzioko mendi lasterkariak egutegia bete-beteta dauka, maila oso onean dabil, lehen ere aipatu dugu, Aretxabaletakoa munduko kopako probetan burubelarri dabil, 4. izan zen Matensiseko lasterketan, 7. Matterhornen Suitzan, eta joan den astean Lausango Sky Race lasterketan Portugalen lasterketa horretan 2. sailkatu zen Noemi Bachon frantziararen atzetik. Azken esprinean erabaki zuten lasterketa 25 kilometro eta 2250 metroko desnibel positiboa izan zuen lasterketan, biak pare-parean joan ziren eta diogun moduan azken esprinean frantziarra gailendu zen, baina Urrutiak 2. postu ederra lortu zuen. Bada, lasterketatik errekuperatzeko bidean atxeden hartzea egokitzen zitzaion Aretxabaletarrari, baina nahiago izan zuen neurria handian antolatzailei ere, etxeko lasterketako antolatzailei babesa erakusteko, irteera puntuan egon, zer eta lasterketa lehenengo edizioa irabazteko. Eta kontua da, munduko kopan proba bakarra falta dela, Pirin Extreme Sky Masters Gorbeia Susien izenekoa. Euskal Selekzioak dagoeneko jakitera eman du ze 11 korrikalari izango diren bertan, eta tartean dago Ainara Urrutia, eta baita arekin batera ere beste debago indar bat, Ainara Uribarri.
Eta ez dugu aipatu gabe utziko Aitorra Juria, hau ere selekzioarekin izango da, hau ere erdi debago indarra, erdi gatzagarra, diogun moduan Ajuria ere Gorbeia Zuzien lasterketan izango da selekzioa ordezkatzen. Eta hori daukate Mendila lasterketek, aurrealdeko postuengatik borrokan gutxi batzuk ibiltzen dira, baina ze garrantzitsua bestelakoen parte hartzea. Lasterketa lasaiago hartu, publikoen animoez gozatu, eta lasterketa eginda. Hortik, orain dauden lekutik,
segundura, etxekoekin konpainia honean gurutzatu zuen Olaldek helmuga, eta Arabako Aguraingo Jon Vegas ordu bat 56 minutu eta 59 segunduko denborarekin hirugarren postuan. Gutxi behar izan zuen hortzen ikusi dozuen Jon Lasak hirugarren sailkatzeko. 6 segunduko tartea aterazion Jon Vegasek Jon Lasari. Baina helmuga polita horiena ere eta baita Iker Agirregabiriarena ere, beste aretxabaletar bat helmugan, etxeko txikiarekin helmuga gurutzatzen, eta zenitartekoak izan zituen baita ere, Ainara Urrutiak ondoan helmuga gurutzaten 2 ordu 6 minuta 3 segundu, emakumezko azkarrena, sailkapen orokorrean 12. postuan, Ainara Urrutia diogun moduan Ikaskin Trail lehenengo edizioko emakumezko irabazlea. 2. postuan Irudiotan Sara Peña, 2 ordu eta 14 minutuko denbora eginda, 8 minutura horren bestez, eta emakumezkoetan podiuma osatzen beste aretxabaletar bat, Garazi Abasolo, 2 ordu 25 minutu eta 3 segunduko denbora eginda.